gipuzkoarrok oso arazo larri bat daukagu. Ez digute inongo sistemarik utzi aurreko taldeak, ondakinen inguruan, eta utzi digutena da zorrak, zorrak oso importanteak, eta gainera inongo eraikuntzarik, inongo instalaziorik ez digute utzi. Eta utzi digutena da, kasu askotan, basurak kalean, inongo irtenbidearik. Horan, bueno, ni berri do diot, galdera dok hor daukagu, zer egin behar dugun e, momentu ontan gipuzkoan ondakinekin. Galdera hor dago, galdera ikurra hor dago, eta nik talde horiei ez diet inongo e, soluziorik entzuten. Pankarta bai, eta enfrentamentua ere bai, baino nik uste hori ez dala e, behar duguna gipuzkoarrok. Uste hori da azken urteotan, dutan, batzu praktikatu izan dutena. Hau da, e, kultura politiko zaharkitua. Guk beste txip badukagu, guk politika berrian gaude, eta politika berriak esan nahi du herritarrek esaten eskatzen digutena. Arazoi, konponbidea bilatzea. Eta gu haigea, hondakinen inguruan konponbideak maiganean jartzea.